Lagunok, ongi etorri, txorien era, ostirala lehen astea gaurko egunerekin beteko dugu, eta beti bezala bi errezetarekin gatoz gaurkoan, Patri eta Biok. Biok eta Patri. Biok, alegia. Sigur eta Patrizia. Bueno, ba, nik aur, berezin behar nuena da, barbarinakin, salmonetia gerderaz, eta ez ditut aurkitu, baina gaurko errezeta egiteko, holako, ba, itxaso jarra, berdin zaite, itxas, mila erolako arrei zapalak ero balio digute. Eta zein godu, ba, itxas oiar timbala. Timbala azkenean da, bueno, nik ingo dolako pastel bat, pastel antzeko bat, hori da. Eta betea ingo dugu. Zerekin beteko du, pisto batekin. Eta egia esan, osagai pilo bat ikusten ditugu, baina, bueno, ez da izango horren zaila. Badauka bere lana, hau ez da atzoko horrelako TikTokeko errezeta bat, honek lan pixka bat gehiago dauka, baina ikusiko zuen emaitzak merezi duela. Lehenengo, pisto berezi bat ingo du. Eta honi, antxoak eta ogi birrindu pixka botako du. Mi arraia mostu eta honekin horrelako budin ontzi batzuk forratuko ditugu eta barruan pisto berezi egungo da. Saltza moduan, tipula mostuko dugu, honi botako du pipermin punta bat, gero erregozi zaigunean tomatea botako dugu, azafrai pizkat, patxarrarekin flanbeatuko dugu, eta gero, holako almendra txigortu batzu botako izkiogu. Maonezarekin dana birrindu eta saltza izango da. Ensalada pixka bat aldamenean, eta listo. Orduan, bueno, asmoa da, holako, zuke egunatek garrasi ditu, holako, honek panat, ez da, panetone egiteko ere erabiltzen ditu. Honek die. Panetone, no. Etiketa dugu, ez nire. Zurea, de patre jartzen du. Patriren, ontzia. Bueno, ba, hauek ingo ditugu da hori. Ingo du pisto berezi hori, gero, atako dio arraiai haragia, olioarekin busti, ingurua arraia jarriko du, bete, labean erre, eta gero asmoa da, buelta eman, eta ea ateratzen den. Oso, atalako da. Ateratzen. Ba, konfiantza da haukagu, hori da. Bestela atera ingo du. Eta igual, errexago ingo jatzu gainera, itxaso jarrakin itxia, babarinekin itxia, baino, ez garbitzeko lore zurtxuek da dana, bai, hori bai, ze, orduan inbertzien, ez zurrak eta kendu, baina sala konfiantza gehiago ematen zian, barbarinanak. Baina, bueno. Bueno, olixuakin da. Zuzerrengo. Ingo, atarako. Beste nola, atarabarik, koiariakin jango. Bertatik. Ta jazta. Bertatik, etxean beti holan jan izan du, eta... Baina egida ikusgarri, ondo ateratzen bada, ba, ikusgarri geratzen dela, eta, bueno, basaltza be, pixkat berezi egin dut lusatzeko, eh? Baina honi, ba, holako, salsarrosa bat, ero, azkenean, hotza jan behar dugu, eh? Pisto bat, arraia tartean daude, baina hau, hotza jan behar dugu. Orduan, sarrerako moduan izango da, eta, bueno, ba, buzuzan. Zer behin, edantiateako da gaurkoan. Gozondo. Ba, bueno, oiarrek ez da behitzen igeri, ondiokan ez da behitkesi. Hau da, itxas oiarra, eta itxas oiarra da, bueno, ba, arrain hau ez, ikusten duguna, azkenean, holan deitzen da. Holako itxena dauka, oza. Eta norbait iotu zitzaio, no, itxas oiarra jartzea, eta horrela geratzen. Ez da gizez, gaitxik izango da, nigual da... Kruste batik edo. Ez toko, ez toko, nik egizan ez dut, ez toko zentzuri. Ni badakit hauek holako mi arraia eta holakoak ba, erreboioa eta bizidenak... Lauak izaten dienak. Lauak direnak, jaio berez jaiatzen dira, arrai normala modua, baina gero, ja, jartzen dienen are gainean, ba, gaineko eguzteko, bi begiak alde batean jartzen zaizkie, eta hola, zapala geratzen dira. Egizan oso politiak ez dira. Ez jasatarra besta pentsatzen. Ez da, baina gozua da. Bai, eta gaina aragi, garbia, komoduan nik honek egin izan ditut, jo, hartu gazaia talak, eta ero biltzen duzula otarrainzka batekin, ero gamba batekin, pixka bate fregitu, eta ero txakoli pixka bat, eta ero esne gaina botatzen zitzaion, da horako saltza oso frantsesa, ez? Jo, dotoria, eh? Hori, okay. Txez, ba, nik itxotena horrek itxaso jarrakin da, irinetik pasa da fregitu. Ba, baina, horako ondixak ez, nik eroste ditudanak, ze hemen, bueno, irakuriot, ez? Berrogeita ma sentimetro neurtzen dago itxaso jarrek, horan ondixek, baina nik normalen eroste ditutunek, itxaso jarrak txikitsuak eta aukitzen da benak, rasinokuak, eta igual, ba, eroste ditut amar bat edo, ta, tik, tik, eta fregitu da irinetik, fregitu da, horan bixon artian hori, entzala batekin, urasa eta da tipula puratekin, kuruzkari, kuruzkari. Listo, bai. Pia, bai. Gustatzen gat. Ba hori klasiko bat zan, garei batean, eiten zana zan hori, atara solomo, eta hor bildu otarrenzka batero, sardaia zubizian jarri hemen, hola, txotx batekin biltzen zan, gorritu alde, bi aldeetatik, gero txakoliarekin, patxarrekin, gorri, eolako flanbeatu pixka bat, eta gero ez negain pixka botatzen zitzaien. Eta holako saltza lodi bat itxezan, da hori zerbitzatu. Hori, itxasmiakin ikusiot, ba, ba. Oiarrakin ez? Ba, zan... Eta batzuk deitzotzi bai, Muxu Martina. Jo, nik hori ez nuen entzun zekula. Bai, edo San Pedro Narraina. Bai,
Nik beti itxaso jarra ez totolan beste izenik bezala ezagutzen. Bai, ba, umei eta asko gustatzen zaien arrai bat, gainera lan esan duzuna, ba, lehen barbarinak eta iesan zaporea handia eta gozua daukate, barbarina ni bai gustatzen zaizi deskuekin jatea, zeskenen ezurtxoak eta euskate, baina hau, behin, atara baduzu, haragia eta hori, solomuak eta oso gozua geratzen da, eta... Bai, erra. Eta hori, ba, bueno, kozina uleike bebai labian, denbora gutxi zeskenean lior geratzen da bebai segitxuen ze estua da, beraz hori labian, edo gurina purtsa batekin, da limoizuko purtsa batekin bebai oso goxua, plantxan hola denja... Menier erara hori da, oso frantzesa. Eta frantzian gainera, gainarrantza pila badau, arrain honena, orduan bai. Batzutan, zu arrain degira soiaz, nik ez dakit beti aurkitzen dut, hemen ez dakit iguala hainbeste estan jaten edo, baina han ba, badauzila betiak oso gutxi aurkitzen dela, eta presixo oso garesti xan. Bai, eh? Bai, ze gainerrantza dago eta bari. Bai, hemen, a ber, una freskua badago, 10-12 eurotan erolan aurkitzen da, batzutan merkeago be bai, baina bestela, ba, presi hortan. Ba, ez da arrain bat garesti xa. Garestietakoa ez? Ez. Badaude merkeagoak, bai. Baina badaude garestiagoa baita. Eh? Bai, nipetza dela, arrain bat, bueno, egunerakotasunerako, ez gabizen, ba, barinakin berbaitzen lehen goixien, bai. Kasi gorrak esatuz da, jo, ez que esto eta urkitzu arrain da gixan, ze esan dozti, ba, normalien jendiak asteburutan hartzen dauela, eta orduan, arrain da gikuak ez dago ekartzen asteburur arte, ez? Igual jendiak erlazionatzen dauz, ez dakit, luxuakin ez, baina kapritxo moruan, bai, ez? Edo asteburuko gauza batekin, ze apurtxo bat garezti xagoa, bada. Eta adiz itxaso jarra, nik bai jaten dutela, ez dakit. Aste asken simple bat nolan afaltzeko. Ez da niretako, nik badukat ondio gane gauza hori, asteburuko gauziak eta aste osoko gauziak. Bagit, dala gauza bat, ez dakit igual etxeko itxuria dan, edo, bagit, astelen baten janeikela arkumia laban. Bai, bai, bai. Zeganea justo nik, bueno, ba, asteletan, ba, denbora libre geixau badaukat. Baina, bai, bai, ez dakit, itxuria da, asteburutan, etxeko lan gauzak apurtxo bat, garestitxu hauak, eta gero egunien zir, ba, bueno, hori, dilista batzuk, pisto bat, itxaso jarra, bakaiagoa, ba, apurtxo bat, merkiagora joten gara. Guk egia esan etxean ez daukau bat edez, eh? Lehen bazan, gure, bueno, baita etxean bizi ginenen gurasoekin, eta hor bazan, larun batetan, espagetia ziren beti, eta hori zan, futbola geneuka galako Aitorrek eta neanaiak eta bio beti partidua izaten genuen, eta entrenatzaileak, ba, gure gurasoi izan zieten, partidu egunetan beti pasta jan behar zela. Ba, orduan gure etxean zian espagetia gainean izaten zian, espagetiak tomate ergin. Eta gure aitia garai hartan ja, ba, lehen garai batean denak itxezitzen espagetiak, txoixoakin, arrautze egosiakin eta tomateakin dena lastikoan. Bai. Gure aitia ja garai hartan egiten zituen, egosi lehenengo, ostu egiten zituen, gero olio pixka bota eta gero gurinetan salteatzen zituen. Baitu. Eta tomatea eta piperbeltza botatzen zian. Da, nietzako, ba, piperbeltza ez, nire aitia guztean, ehotzen holan, Ra, esaten nuen, boa, nire aitxea da munduko txef honen. Osa, eta zen... Bai, arritzen dut, hor geratzen gatzun gauzak, ba, ez txikita. Bai, hori geratu zait betiko, eta ero, paella iten zuen igandero. Igandero zan paella aldatzen juten zana, batzutan itxaskina, beste batzutan oiaskuena, txorixu aia beti botatzen zion. Baina, koitzuriak eta. Bai, eta aia da, basan hori baina beste dago, eta hain gu gaur egun gure etxean, Gaixa da, gaur egun asko zen variedade gehiago daukogula, eta aukera pila bat, orduan, ba, aldozula... Bueno, eske, eta gainera gero, inspirazio moruen bebai, zuk imagina gaur egun internetekin, liburuekin, lehen bebai, ba, zeusen liburu pila bat, ba, zuraitzak basaukala, eh? Baina, bueno, gaur egun jada, zorak edixa bat, zenbat errezeta, aurkitu ziken, zare sozialetan, telebistan, txorienekin, noski baiet, ba, leku pila batetan orduan, hori, lehen izango zan? Eta osagaia, gehiago izan da osagaia. Guk, bintzat, guratzen naiz, gaztea ginenean, da hosteleitza ikasten hasi ginenean, ba, gure, ba, orduan miratzen genituen, zukaldari frantzesak, ez? Hoi ez ziren munduko honenak, eta Michel Gerard, Bocuse, eta hauek, eta beraien liburuak, izaten genituen, da lagun artean irakurtzen genituen, baina osagaia pila bat lortzeko, joa, esan, erokeria, eta guk egin esan, iparraldean men gertu daukagu, eta iparraldean balortzen zinolako gauzak, eta mugitzen ginen. Baina, segun zer lortzeko, erotuta gaur egun, edo zer, bai. Ekartzen dizute etxera, eno esaten egun batetik bestera. Baina bi egunetik bestera, bai. Baina bi egunetan, ekartzen dizute kokodriloa, kangurua, bai. Eta iguana, nahi izan ezkero. Baina, bueno, gaurko honetan, itxaso jarrakin gabiz, eta, bueno, ba, bueno, zutan egara Euskal Herri sakonekuak, ez gara kostatik oso hurbil bizi. Berta, hor, minutu, hor, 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 hor
Ontxe, bai, bizinazela kostan, baina egisa da, kostalian bizizienak eta azkenean, ba, gizona izaten bazinen, indala 50 urte. Bai. Eta bizi bazinen kostatik hurbil, ba, ziur eukiko zula famili xen edo, marin elpia bat, arrantzaliak, eta ez. Eta horrek bazak izen, bai, disiplinaz eta lanez, eta abestixak esaten dauen bezala, goizeko ordu bietan, esnatutzen gera, arrantzaliak beti joateko urrutira. Eta azkenean, ba, ba hori, ez, ba, bueno, lan oso saia da, eta... Bai, ta lan oso gogorra. Ta orduan, ba, honek arrantzatzeko, ba, igual, lauretan joen bidien lanera, beraz. Bai, arrantzalia beti, ba, gizue, ba, goizeko ordu txikitan arrantzan atera, eta gero, oize, ordutegi, esan, bai, ordutegi aldetik. Ukinekin eta alderatzen du pixat, ez, bada hortik, ez, oso goiz altza, eta ero, ba, sozializatzeko eta... Bueno, eskaza. Gongien, komendatzen be, bai, Katerin enpresa... Honetan zu egon zinen da lan itxen, da ointxen iranaiak horitzen daulan. Horrek be... Goizeko iruretan. Ordute gixak badauki, goizeko iruretan altzau, da goizeko lauretan asilanien, eta... Eze, eta horrek behar badi, ordutegi gogorrak. Goizeko ordu biterretan jekitzen itzen, iruretan lanean. Eta hor da, azkenean jetea zera, iruretan zeratik. Bueno, baurreneko kamioia janaria egin goizeko zeira zeiterretan ateratzen dira. Zeiretako zu nahi bai jozu, izatea txitsiri garbantzu batzuk egin da. Oiasko bat erreta eta ez da izan, ba, iru ordu lehena osartu behar zara, eta ba, nik egin esan, sasoi hortan, egon itzela, bueno, enpresa hortan, bi urtero egin itzuen, bi urte... Bai, lehertu eta bukatzen duzu azkenean. Ez, eta bizitza soziala, zero. Claro. Atrek, ze azkenean, claro, etortze za, etxea iriste za, eguerdiko ordu batetan. Bai. Baskaldu, siesta pixkatin behar da. Gero atzaldean, kirolo pixkatin nahi bat zu, egiten zu pixkat. Eta gero, bikoteakin ero familiakin pizkategon, eta sortziretako oera, ze bai, bai, ordu bietan altzatu inmarzara. Bizitza hor geratzen da, beraz, jaten dozuenean, bueno, ba, arraina, jakin... Ero ogia. Edo ogisa, edo ospitzalien edo ikastola baten bazauze, eta no. Hango menua jaten zabize, ba, galdetu zuen buruei, bai, nundik datorren hori, eta zenbat lan, egin dauen jendeak, zuk hori, ba, gaur egun jateko, ez. Beraz... Hori kontuan izan bida. Eta ekimen bada oso politxa umien artean, ba, bueno, izan arrantzale deitzen dana. Bai. Hore, Donostiko arrantzalien kofradian izan dana. Eta da azkenean, ba, hori, ba, apresiatzeko da, esaten daue umiak ja ez dauela nahi arrantzale izatea da itxasuan lan eitxia, ez? Ba, ze, ez daue hori kresala sentitzen, eta ez daue ezagutzen. Azkenean da mundu bat izaten gara oso urruna. Orduan, gaur egun arrantzaliak geixenak izeten die ba kanpotarrak. Kanpotarrak. Osea, azkenean ba lan baldintzak oso oso gogorrak die eta baia jendea ba baina, orduan ba ekimen horrek bultzatzen dau, ba bueno, mundu hori bai ezagutzera da jakiteko nondi datorren gure jana, nondi datozen gure arrainak eta politxa da. Esaten dau justu dau irakasle bat, Angel Azpilaga, eta berak esaten dau bere ikastolako umiek urtero gure dauela joen. Beraz, bueno, lan politxa ingo dago. Nik egia da, gero, a ber, itzein izan dut arrantzalekin, bai? Eta itzein dut nire ofizioan, Bai. Nik ama sei, ama zazpi urtekin ja jatetxetara juten hasi nintzenean, zenbat aldi zentzu nuen, zeite oso hemen zukaldia. Beste lan bat bilatu. Bai. Beste lan bat, eta hori zukaldari askori entzun dira, eta zuzure zeme alabak zure bidea jarraitzen nahiko zenuke? Ez, zorionez, hori ez, bukatu da, esan, nik amalau, amabost orduko lan egunak ezagut izan ditut ostele ditzan. Bueno, gaur egun hori demokratizan. Bai, eta ja ez da, holakorik ez da, ez da entzuten da, jatetxe ba, gehienaetan eta ba, hori, ba, ja lehen, ez da, lehen bezala danak hauetan irekitzen zutela, eta hori, ba, batzuk aste bukaretan da horrela, bai, baina ba, hori, zorionez aldatu da, eta nik itxasgizunei eta inizan dizkietenean elkarrizketak eta irratian entzun dudanean eta eta bai, hori galdera hori behite zen, eta zuneko zenuke zure seme alaba zure bidea jarraitzea, itxasua gorra da, eta aldala ba, nahiko nuke ikaske, beste zerbait ikastea, eta ez da izan. Eta hori asko entzun dut, eta nik hostelera izan, baina zenbat aldiz, zeite oso hemen mutila, baina nik hau indut ikasi indut hau nahi dudalako. Ze garai hartan bai izaten zen, amabost, amasi urteko mutikoak ere zutenak ikasi nahi, nora bialtzen zituzten, lanera, jatetxetara. Eta, ostra, horrek batzu, ba, bueno, nik afizioa ero gogoa baneko zukalde izateko, haiek derrigortuta. Azkenean lan fisiko bada, eta lan fisiko danek,
ba, itxen dago, azkenean desgaztia, ez? Bai. Neri hori, pene moten zutan, ze, bueno, nik baduzkat pare bat lagun, itxaka lagun bat getxon, gainera, ikusi itxen dozkun, eixien behin, iraiak, eta bere gurasuak zaukien, daukie hortxe dabiz, buskantza enpresa bat. Bai. Itxen dago buskantzak. Bai. Eta ontsa itxin bida da, berak beste lan badauka. Eta esan dut, jo, ez tozu hauki inoiz olako, ez dakit, olako gogo bat edo grin bat, zuk geratzeko enpresia da, da itxeko lan, da berrizteko, da horre gauzak itxeko, ze bestela, ba, enpresia desagertu inbida. Ja. Ja. Ez, ze nire gurasuak ikusi itxu lanean. Claro. Ta badaki zedan. Okin batez. Horregatik, kanpotik igual, erromantizatu itxen dugu, baina, jo, gero lan hori bebai, latza da. Okin batzuekin egon nintzen hitz egiten da, beraien semea, han, eta beraiek esaten ziaten, jo, ba, okindegia itxin bat zuten da. Pena zeugaten inorratzetik ez zertetan lako, eta claro. San ziaten da, zu zigorre zinen animatuko, eta ez dakit zer, eta nintzen da, zuen semea, eta bera ezaren bitu, nik hogeita zazpi urte dauzkat, eta bi hauekin sekula nahiz joan oporretan. Sekula. Beti, ze hauek gainera izan dira, urtean birritan izten zuten bakarrik. Hogeita bostean, eta hogeita maikan, ez? Osan batean. Bai. Eta sekula beti jun izan naiz nire lenguzuekin eta oporretan eta hau gaina biak ziren lehenengoa jatetxera erorra okindegira joaten eta azkenak eta beraz, nik jarraituko dut hau ba bai eta, bueno, ba pena, baina hori nik ez dut, uste dut laniteko moduak eta uste lehitza maten zeren nik hori pixkate kontrola eta lagunak hor ditut eta bere egin itzaiten pixkat aldatu dira eta hori ba pixkate nik uste dut ja obetura o obera doala eta bai. Eta bueno, hemenik animatu jende gazteri jatetxetara da jute, zen lana, badao, eta lan bai. Politia da benetan. Bai, ez denen da, jendia, ez dakit, sorion txuitxia, ez? Zene, ba, janarixa zabiz prestatzen, aheura elikatzen zabiz, nire, benetan petzatat, ogibide, politxa, baina, hori baldintza batzuk gogorrak izaten dira. Baina aldatzen, aste bukaretan da, nire, bada, Patri? Hori da. Eta familia izan da, hori egia da. Hori da, bestiok jai da bizenien, zu? Bai. Lanian. Hori da, latzen lan, nire, bueno, badakitzu kontagotzu, nire naia sukaldarixa da, jatetxietan eta egonda lanian, eta ointxe beste enpresa baten dau. Asteartik ostirela, baina ze, ostaleitzan lan itxiak, ze dauka? Oporra daukatzula, astelenian eta asteartian, orduan. Bikotiakin, lagunekin, familixakin, edozein esparrutan, joe, ba, apur bat, bueno, latza. Baina ze polilladan, eh? Bai. Ez, baina hori. Gero... Hau dutegia dira, azkenean, vale. Hor, eta bueno, batxandak. Vale. Gaur egun, alaren nik ezautzen dituen jatetxe askotan, hilean saiatzen dira gutxienez, lantaldeko batek libratzen astebuka edo. Bai. Hori saiatzen dira, hori lehen ezinezkoa zan. Uh-huh. Eta bueno, suberoa urtepio, orain itxita dauen suberoa jatetxea, urtepio bat egon zan, pandemia ziarte, igandetan itxiten zuela. Eta berak zen lortu zuen, bai. Hori jatetxe bat entzako hori... Baina baku zein zuen, ze Donosti inguru honetako jatetxe on guztiek, bai. Nos izten zuten, astelena. Astelenetan. Eta berak zein zuen, igandea jai hartu eta astelenak ireki. Orduan, enpresa gizonak, atzerritarrak, turistak eta etortze zitera, eta goi maiako jatetxe batera nahi zutena joan, astelenean ere aukera bat zeukatean. Ara, babitxu, ba. Eta hor, merkatu bat aurkitu zuen. Babitxu, ondo pentsauta da. Nik beti, bueno, getxo ma dago, lehan, leku bat pila guztetan gatena, tortia, patata tortia hartzeko, baina Javi jan ausixa die, eta bakarri zabatzen dago zapatu goizetan. Orduan zu pentsatzezu, jo, taberna bat, zapatu atzaldean itxita, eta domeka osoan itxita, hor daukotzu denbori emoteko, ba, hori, kainak, bermutak, rabak, tortillak, ez dakize. Eta ez, berak, ez dago, eske ez daukan nesezitaderik. Ni bakarrainaz, emaztia hemen tortillak eitzen. Eta ni zerbitzatzen, da taberna oso txikitsua, ez dago, eske ez dut bier. Orduan, ba, itxen dolan, astenetik ostira dela, zapatu goizetan nolan, ba, bai, ematen dugula zehose, baina ez. Bekio. Ez, astelenetan bai itxita dau. Orduan esaten dau. Eske, ez. Eta orduan bitxu ordutegi hori, ahal bada, ahalmena baldin badau, hori, lanitxe da. Atxo, sare sozialen inguruan resetak ingin nituen Patri, eta hor dago bat, tipu bat agertzen dana, hitz egiten, hola nemate ditu, gomen dio jendeari, eta esaten ez, ba, historio bat kontatzen dut, tipu bat, joaten dara herri batera, eta han ikusten du arrantzale bat, eta ikusten du nola arraia saltzen, eta ez eta zure egun urako tasuna nola, ba, niko izan jekitzen az, bederatzietan, ero sortzietan, arrantzan jute naiz, amabietan etortzen naiz, arraina saltzen dut, eta gero, ba, lagunekin, familiekin bazkaltzen noa, arratzaldean zizta botatzen dut, ilobekin jolasten dut, ero seme, nire semeekin jolasten dut, lagunekin zerbait hartu, eta horreko unean berdina, eta batek galdetzen dut, eta tipone galdetzen dut.
Eta zegatik ez duzu egiten arratzaldetan lana? Zertako? Ba horrela, diru gehiago izango zenuke, eta jat, beste itxasontzi bat erosiko zenuke, zertako? Ba horrela, bueno, ba, flota handiago aireki ingo zenuke, saltzen joango zinean arrai gehiago, eta, bueno, hasta ba, kanpora edatuko zen. Eta zein da, helburu azkena. Ba, hori da, eta ba, horrela izango diru pila bat, eta iruro gehi urte dituzunean, hartu, egin gauzen uketena, zure arrantzan jun lagunekin pixkat, gero familiakin bazkaldu, zure bilobekin jolastu, gaur egun iten dudan. Bai, bai, bai. Bueno, preferentzia daude. Argi dago. Bueno, ni hemen jarraitzen dute, horre, hori, ba, pisto bat izango zen moduan, baina kontua, ba, kuiatxoarekin in beharrean, kuiatxo erabili dula desente egun hauetan, bai. Bueno, ba, alberginia, o berenjena erabiliko du, eta gero, bai, ikutu berezia, horretik gatzaztio gehiagi botako, botako gehiago pixkat, antxoa hauek emango diote. Antxoa koliotan dauzkat hemen, haue botako izkiot, eta horrek emango diote, ba, bixi puntu, ba, nahi dugun hori, ez, gatzana. Hau, barrura, eta jarretzen dugu, gure pisto bere egiten, eta ero saltza egiten, ba, oin jarriko du martxan, zekeroko behar dut, orduan, kipula regozita, orduan, hau alde batetik, eta hemen, saltza martxan jarriko dute. Oso ondo. Eta, bueno, itxasua iburuz gabizen ez berbaitzen, bai. Itxasuak ze daukasko, arrainak bai. Gatza. Algak, gatza, ona. Bakiz aurkitu dala lagun baten alaba gatzari alergia, oza, itxasoko ura gatza nahi alergia diola. Bai? Eta negarriten duenean. Baina jateko edo bainatzeko. Bainatzeko, negarriten badu, izerria botatzen badu, kres, gatza ostras. Botatzen duena. Bai. Gorritu iten zaio azala, negarriten duenean, malkoak erortzean bai, gatzakin dana gorri garri jatzen. Eta no. Koitxaua. Eta itxasora ezin dagoen. Sí, sí. Ostras. Ba, bai, bai, claro, kozinatzeko gatza ezin dago itxasokoa beste erabili, imaginatzen dut. Ez da, da gatzari, baina ura gatzarekin. Azalarekin kontaktua. Bera gatza janaldu, baina azalarekin kontaktua. Bitxue, nagoen ezagutzen, baina, koitxaua. Bai. Bueno, ba, badau gatza, badau itxasokoa, badau, bari Euskal Reixan badauko. Gure gatzagak, zuen inguruan. Gure gatzagak, bai. Bueno, Araban, eta lehintz gatzagan. Bai. Nire inguruan lehintz gatzagakoa da. Hauria. Bakarrik. Oso ono. Eta gero bat bihurtu dana oso oso ezaguna azken urtietan Himalaiako gatz arroxa. Hori leku oro dau? Bai, baina hori aspaldi. Bueno, ba, urte batzuk bai. Bueno, bai, azken aldixan. Bai, eta? Azken aldixan azkenengo hogei urteetan. Bai. Amar urteetan. Bueno, bai, bai, bai. Eta? Bai, oso, oso modan jarri da. Eta hori dauka, euneko 88 da sodioa, eta euneko bia da kaltzioa, ba, bueno, potasioa eta mineral desberdinak. Orduan, bueno, ba, jendiak, zaki pentsatzen da ondala, ba, saldu da edo, marketing aldetik saldu da, eskoz be osasuntxua ba, dala, eta ez dakize, bueno, mito pila bat dauz, hortan, baina bai, argi dau, modan dauela. Horri ere, mito horri be bai, txistea bueno. Diotela bak, izi horri baita, ez? Txisteak? Himalaiako gatzari. Ah, esto ikusi txistea. Ba, esto zuen txistea? Bueno, esta txistea, baina. Saltz dizute Himalaiakoa da. Milioika urtetan konzentratutako gatza ez dakit non, eta ero potean irea jartzen du. Iraungitze data 2025. Asatu zu. Milioika urte behar izan ditu sortzeko, eta orain, iru urtean, Bai ez. Euskaldu ideatzen danian. Hori da. Akabo. Eta horri bat ara diote txistea. Ba, bueno, izena holan entzuten dut zunean, ez? Himalaiako gatz La Rocha, ze pentsatzen dauzu? La Rocha. Gatza dala, La Rocha dala, eta Himalaiakua dala. Bai. Gatza bada, arroxa koloria badauka, baina Himalaian, bueno. Azte uniko un Himalaiakua? Bueno, hor dau misterioa, ez ezta misterioa. Baina, hartzen da, Himalaiako mendikatiak daukan gatz iturri hurbilenektik. Hau da, Pakistanen. Eundaka kilometro ostian, eltzen zara Pakistaneko mendikate batera, eta handau Himalaiako gatz iturri bakarra. Eta hortik hartzen da. Orduan, kalkulatzen da dauzela guztira munduan. Hau da, margena, eh? 82 eta 600 milioi tona. Bai. Hau da, 82-tik 600-era, ondiokan ez da gize holan 5. Eta urtero, ekoizten die, 340.000 tonelada gatza. Ostra. Tia, bai, mi imaginatuz gero, mundu osura bidaltzen da. Eta baita, saltzei txuste horako arroka txikitxu, bueno, batzuk ja egotuta da saltzen da, bai. Baina, holan, arroka txikitxuak, eta piper beltza moruan, ba, jendia gustatzen dago, ba, hori botatzia.
Nik noizian, o sea, nik noiz baiteta erosi izan dut hori ba irakurri da propietate pila bat ditxula da, da erosi. Baina gero bukatzen dut gure gatza erosten hemengoa Euskal Herrikoa. Beraz, bueno, ezakit, gatza ona dan bitartean, ez? Ze gatzak badauzbe bai ba askoz be industrialauak, askoz be naturalauak, baina bueno, gatza ona dan bitartean ba kontsumitu gustatzen gatzuena. Guk hemengoa daukagu oso ona eta bai. Hoxe hartu behar dugu, eh? Hori da. Bai, eskenean ba bertakua, ez? Ze Himalaiatik datorrena be bai, azkenean ba transportia imagina hau zenbat bidaiatu dauen gatzak Himalaiatik etorteko Getxoraino. Edo Donostiraino edo Aizarra Zabaraino. Eta ero hiru urtean iraungitu ingo dala, gainera. Gatz hori, hori da gainera bili bar duzula hiru urte baino lehenago. Eta gainera, antza, badau turismo mota bat, azkenean, ba, bueno, ba, bodega batera soi esen moruen, edo gazategi batera soi esen moruen, ba, hame bai turismoa dau, gatz meategietara, eta 250.000 bisitari jasotzeitzu urtean. Eta, soi? Hombre, guk egia da. Esperientzia politxa da. Txiloekin da jun izan gara olako gatzagetara eta egia da, eta badaude denak antolatuta gaur egun turismoa jasotzeko, bai. Eta egiten dituzte olako no, ibilbidea. Euskal Herrikoa bai. Baita, hori da. Aianakua bai, bizita zeik eta oso oso politxa da. Bai. Baina, karoan, mendikatiakin eta ez dakizela ingo lagu. Nik ikisa da, ikusi duten gatz fabrika edo ez dakin nola ditxo. Honek, izeten die, aianakua bezala. Oran, uretan da. Bai. Baina, mendikate batetik ataratakoak ez dut ikusi. Euskalo. Está que sense. Bueno. Juanmiko gara Himalaiara edo Pakistanera. Bai, hori da. Holako ikerketa bidai bat itxera. Bai, hori bakarrik hartako, jakiteko nola ekartzen duten gatza. Hori da. Gero seguro webcam bat daukatela eta bideo batan. Gero grabauko guan, erongo hemen txorieneko seta, ingo programa berezi batan. Bueno, bueno, vale. Hau grabatu eta gertu da. Hau zioek. Bueno, nik utzi behar du bitugu. Kipulau saltzaren utzi behar du erregozten. Gero tomatea, kusuzue gaur tomatea zurituta dautzitut, egin ditut galdarrestatu eta hasiak edu, eta ona botako du baita. Gero, pipermina bota diot, gero piperra utza bota, bueno, horrek ikusiko ditu, baina piztoa behar dut egin da. Orduan, piztoa egin bitartean, utzi guzu hemen pixat tarte txiki bat, eta honi bakarri faltazei botatea gero azkenean antxoak eta ogi birrindua. Eta gero, tarte. Launok, bueno, gure pistoa, prez, botako dugu, perresila, koiarakada bat, gutxi gora, era. Gero, hemen antxoak oliotan, txikituta, sortzi bat ero, zeben? Eta gorputz bizkate mateko, ogi birrindu koiarakada bat. Hau, naziko dugu, ondo ondo nazi, eta honekin beteko dugu gure timbala. Oso, no. Orduan, lehenengo inbarduana da, saltza, menek, ipula, erregozita zeuenean. Onda usaintzen dago, eh? Tomatea gote, bai. Honek. Hau, holan bakarrik, Patri? Holan bakarrik jateko. Holan, tostadatxo baten. Ez du behar, ezer gehiago. Tostadatxo baten, antxoa gota baino lehen, tostadatxo baten, eta gero antxoak holan osori gainetik. Txarra, eh? Ez da txarra. Piper txorixero haragia. Osondo. Koiarak adabat, gutxi gora beharago. Gero, azafrai, ale batzuk, eta hauek harri nituen, horti, Jordaniatik. Habitu. Bai, azafraia ona izango zen, ja probatu dut eta, bueno, merkeegia zen, aukeran egia da. Ona izango zen, honen erenarekin neiko ala saldu zotzuen. Eh? Ala saldu zotzuen. Ona sala. Nik ikusi nuenean da presi hortan esan nuen. Bueno, hau oso on ezin da izan, baina, bueno, beti gustatzen zaik bidai guztietatik gauzak ekartzea. Eta horrela ekarri nuen. Gero, almendra batzuk, korputza mango jotenak, birrindu ingo dugu, eta oin, patxarra. Txarra, koio, ez dakit. Kupar dira gutxi gora bera. Hau, lurruntzen utziko dugu. Hau, degoeneko, egin da dagoenez, itzaldi. Eta jungo naiz, gure, ba, itxaso jarra garbitzen, bitartean. Gogoratu, ez pasari oso trebiak labanakin, eta igual, ezin dozuelan garbitzu, zuen, bueno, arraindegira joen da, aldo zuela eskatu ja xerratan garri. Eta, ba, bueno, arraindegira joaten bazari, zapatu goixetan, egoten dela jendez gainezka, nire kasuan adibidez, igual, aztien zier, ba, bueno, jendia banatzen da, ez? Batzu goiz joaten dio oso goiz, beste batzu joaten dio gehitxau eguerdi aldera, atzaldetan, baina zapatu goixetan, hori, amarretatik aurrera, betetela. Hora, esan, punta hora, ez? Ba, beraz, zapatu baten joaten bazari goizian, ba, lehen hau deitxu, arraindegiko ba, jabiai edo langileai, da esan, beitxu, amarretan joan gonaz, aldoztasua prestatuta izan da, aukikotzue. Beraz.
Bai, holan denbora ez dago galtzen inoesek, ez zuk, ez berak, da, da ez berre, beste bezerbe guzta. Gaur egun, jasautzi jut, bi hiru arrandegi, WhatsAppeko talde egin da daukatenak, bai. Eta goizero, goizero behitu gaur, Ondarruko portuan portutik esartu da, hau, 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 eta erakustizut holan bideo bat iten dute. Bai. Ba, lupia dago ez da gizien batetan, lebatza behira zitsura dukan ez da gizien batean, ez apua, eta gero jendea ia eskatu iten du. Ba, gordei da zu ez da gizar. Nik uten naz El Farora, hori nire arrain egira, eta berak bidatzea argazkixak. Ah? Argazkixak gainera bidatzatu, hau sartu gaur, argazki bat. Hori, babarinak, 8 €, ez da gize, hori, bakaiagoa, 7 € da, bidatzatu, zerrenda, da presixua. Ah? Dara. Beraz, bueno, ondo planteatuta dau. Bai, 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 nik uste, eta holan, zube badakizu ez, gero ideia bat itxego ze prestatu hartuzun ero, eta beretzako be, nahi dut esan, bestea oskaioan gorde alduela, ero ikuste modu ez duela saldu behar zerbait, izostu, bai, baita. Hori da. Bazkenien, bueno, jasangarri xagoa ez, ez da hainbeste botatzen, da daurak bai neurtu leike hobeto ze saldu da, ze ez saldu. Zuzigor, galdera badaukat, holan, gai saldatzen, bai. Guztiz? Edo bat? Noiz ezagazta zugu guelta usarela oportatik? Abuztuako eta zerbait edo horreginen, hogei gure dago. Da, zenba denbora inozu kanpuen? Ba, hilabete bat, hilabete bat. Hilabete bat. Bueno, ontsi, galdera, igual, nagusixena. Landarak baukotzu etxien? Bai. Bai, baukotzu? Bai. Eta ez dut dinik ikoso landar esala ikusten? Ni ez, bikotea. Ah. Eta bikoteak aita dauka. Ah, trin, trin, ze, aita be, oporretan juten da, eta Maialenen aita. Eskatu binotzun, zego mendio daukotzu, baulan, landarak zaintzeko da udan, beraz, lagunen bat edo familia jutzia, laguna, ez? Lagunen bat, guk, bera, Dios. Alberto juten da baita oporretan, gustatzen zaio jutea, eta baduzkan, bera interesan baduzkate hainbat landara, eta bera deitzen digute, eta, zior, jun, eta busti hauek, da man gerartzen dut, eta busti iten diet, eta bero, hau bueltan etortzen da, eta Alberto, bueno. Jon, da gure... Eta kate bat, favore kate bat, mesede kate bat. Bai, badago no, bestela beste trukorik. Ba, bueno, trukuak eta badauz. Estakit. Kaktusak izatea bakarrik. Kaktusak izatea ez, nik badauzkan landare pila bat, bai? Eta eskat inoiz hil. Eta ni hilabete terdi, hiru astetxo joetena soporretan. Nola iten duzu? Ba, betxo. Usten dut zietolako palankana bat, urez bai, beteta. Bai. Eta gero, eske, hau, oza, nik hau ez dut, oza, ez da gidoian sortuta, eh? Bale, hau da, nik itxeotena benetan. Benetan. Eta... Zapeste guztiak gidoikoa esaten duena gezurra da. Ez, gezurra, ah. Ez, baina nik esaten daue, ez, ba, goitik eta erditxik ureztatu da, gero dauzela olako programauta datozenak. Honek, programauta datozenak zukura sartu da, ah, eta bote iten dira, busti iten dutela, gero bala olako... dutela, bai, ba, zukandozu bai. Programo, ba, aztien behin edo, da. Ah? Ba, olako gauza modernuak eta, ba, dauz gaur egun ja da, netari dau. Bai, nik itxiotena da hori, baina, bueno, apurtxo bat rustikoa hua. Ze, garo, asko urestatzen bozu, ez da ona. Dala, gidoiak esaten dagoena, garo, sustraiak be, usteldu lehik, ez, ez uksatzen bozu landara bat, uretan hor, urpotzu baten, ba, hori, ez dakit, hilabete bat, ba, egur, usteldu lehik eda hil. Orduan, nik itxotena da hori, palankana baten. Ura jarri, gero landara bat, hemen holan onduan, eta zapatian kordela, punta bat sartzen dut uretan, eta punta bat lurrian. Bai. Eta hori doia gutxinaka, emoten bie dauena. Eta doia, ba, xurgatzen, lurrak nahi dauena. Hori ez duzu patentatu? Ez du patentatu. Biotxe hori nire amakerakotzen zuzten, nire da pila bat urte, eta holan daukat. Eta orduan heltzena zenean, ba ointxe helduna zenean udako bidaitik, ni landariak oso zaen posposek. Hori abonua taia horrez, baina bai. Eta txarra, baina eta claro, beti zapatenian hori bustita dago beti. Claro. Eta hortik gura doa. Claro. Bueno, guk hemen ara ditu xerrak olioz bustitu paretak eta orain alde bat eta hau gero inaldozue erolan. Kontua da forratu behar dugula inguru guztia. Bilau gaina sobra dago, txiki hau ingo dut, arraiakin, erabiltzen duzuen arraiakin, esan dakoa, olakoa badira, hobeto. Eta gero, saltza, alde batelaka, sekero hau ingo duena, birrindu maionezarekin. Hartu, bete ingo dugu hau, eta hau labera doa. 10 minutu dundala aro gehian, ez du behar gehiago.
Eta zigu, ez da pare jarriko ez ezer. Bai, ez, azkenean piztua kosinatuta dau, eta bai. Arraina fin-fina da, beraz, hori segitxuan itxen da. Eta, gero, egin da dagoenean, oskailuan sartuko dugu, eta hotza dauko egunean, ba, ez da, laban batekin, desmoldatu, zerbait ingo dugu. Ingo, eta hemen da ona, barazki hauek eta maionezarekin birrindu, eta hori izango da lagungarri moduan, jungo dan, saltza. Ea, nola ateratzen. Bera, bazpa da, moldetik atara dugu bat, eta ikusten duzu, errez atera da, Labana pasatu diot, budin bat izango basa moduen. Aldamenetatik, ero, plap, bestaldera bota, eta listo. Eta orduan, hau, orain, jungo zan horrela, aldamenean. Dau, hotza jaten da. Hau, hotza jaten da. Bai. Bitu. Bisto, hotz bat. Egia da, saltza pixka tepela dagoela, Botako dugun saltza. Eta bueno, kontrastia. Bai, gaineti botako dugu pixka. Eta hori izango da. Hatz pixka bat. Hemen, oliba, olio, txorta, txiki bat. Ospinik ez botako. Eta gero, saltza. Jo, saltza, ditzozta, atentzinua, Odan, ez dakit maionesakin nahaztuta da hori ona gonbidala. Oh, maionesak, zer dauka maionesak? Arrauta, olioa. Ia danoi gustatzen zaigula. Gatza. Ai, baina... Txiste honek ez da bauki. Zerrendatik kendu. Baina badauka zerbait, eh? Nik ez da ospina, ero... Bixi puntua dauka... zerbait badauka... Gantza, gorputza. Ah, oerra, oma honesa. Ba, hemen daukazu, gure itxas oiar timbala. O timbala. O timbala. Timbala, timbala. No, timbala. Budina. Da, bat egin bazpa, moztu. A ber, moztu, uste dizut. Ea barruko... Olan, ra. Ba, piztu ekusteko horre nola da, ben? A ber, Imanol, hartu hau, jo, Eta mantentzen da. Dau, hori, utzi bida osten, Ze bestela... Bai, bero... labetik atera eta ostu indugu, baina ostu oskaiuan. Beldur gabe. Eta hau, arraina gautza, aizue, egaluzia askota jaten dugu gautza, Zer sala da hori. Honekin berriña. Oso goxua. Eta saltzatekin da hori. Oso goxua. Beste esati bat hartu biot. Eta bitartian, bueno, ni beste errezta bate. Bai, posaki, iso eskitxo bat. Eta arrain hotzetik, isoski hotzera. Ez, isoskisak beti hotzak. Seguro? Isoskia, itxen daue, noizia main, isoski frijitxua, leku batzutan. Bai, bai. Baina, bueno, berez hotza daue, bai, bakarrik da, bueno, ba, gaineko geruza. Orduan, nik hori ingotena da, isoskia oso errexa. Zer landituko zau isoskionei? Banana, kakabuete, txokolate isoskiak? Bueno, atzokoa baino bea, bueno, ero pintxo dituko dugu, pintxo. Kolorez bero inadela. Hori da, pintxo izoskiak. Hola nengo ditut. Lehenengo jarrikot banana, kakauete krema, esnegaina eta estixa irabiatuko ditut. Eta izoski moldeetan lau orduz izostu. Gero kakauetiek txikitu, txokolatia urtu eta izoskiak izoskaiotik ateratzean estali txokolatiekin eta gero kakauete apurtxo batekin gainetik. Oso goxu eta... Eta erresa, hori da. Ai. Dana, irabiatu ta... Eta listo, eta listo. Izostu, ta jan. Bai. Baina ontsa, saltza dituzte pila bat honek... Moldetxuak eta ikusiko zue pila bat, makiltxuekin, da... Bueno, bai. Hori gaur egun. Lagunean batek, lagun batek galdetzen zian, ze ezberdintasun dagoen izoskia eta sorbetean artean, ez? Eta hor azkenean da, bueno, ba, izoskia... Esnea izatea, edo bestia frutan zuku, Sorbeteak dira, bueno, ez dut ezetan frutan zukua izan behar. Guke txakoli sorbetea bat geneukan. Eta hori tenken duena da, txakolina hartu, irakin, pixkat alkoholak entzien genion, eta ero jartzen genuen olako azukre pixka botatzen genion, ze gaztarekin juten zen, gazte izoski batekin. Eta hori tenken duen olako bandeja batean sartu, izosgailuan, eta eskatzen zigutenean, sardezka batekin, ra, eta holan jartzen genion pixka sorbete moduan ero, izaten zen. Eta hori izan sorbetea, eta zen txakolinana. Baina, eta besteak azkenia, esnea eramaten badu, ja orduan izoskia izango zen.
Honek darama, esnea biharrean, esne gaina, ba, purtsu bat gorputza gaitza okitzeko. Baina, esneki bat. Hori bai. Banana, bai. Kakao eta krema, eta oin, zigorrik. Hortik atarostan, estixa. Estia nahi du berorrek, estia duka berorrek. Eskerrik asko. Bueno, eta urten gainera, estia aipatu dugula, urte oso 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 txarra euskal estia ekoizleentzat. Ze, bueno, nahiz eta jentea esako, eudan euria egin du, baina bueno, udaberria neko lehorra izan zen, eta horren loreetan eragina izan zuen. Eta normalean urtero euskal estia ekoizleek berro eta mabos mila kilo ekoizten badituzte, aurten 25.000 bakarrik. Ekoiztu dituzte, Eusko Labelean daudenak, eta, bueno, ba, arazoa handia daukate. Estia daukara hona da, bueno, ba, iraungitzea eta, ba, Himalaiako gatzaren moduko luzea daukala, eta, bueno, ba, iasko estia eta badaukatela, eta hortik, ba, tiraka ero, bueno, ba, ez dakit, zerbait lortuko dutela teatzea, baina, benetan urte txarra izan dela, eta, bueno, hemen dike animo pila bat, ekoizle guzti horiez, hemen Euskal Labelean dauden 16 dauzkago, Euskal Herrian, eta, bueno, urte benetan txarra izan dute, ez di kontuetan. Bai, gainera ez di xan, ekirakurri nara olako zerrenda bat, bai. Eta ba, baso zen jaki pila bat, urte batzutan igual, egun urtetan, desagertu ingo dienak edo oso oso saiak izango dienak lortzeko edo oso garestixak. Eta horren barne zauen estixa. Ba, estixa desagertzen, ba, bak esuku bene desagertuko, ba, ez? Ba, bai, zerleak eta hori polinizazioaren arduradun nagusienak eta erlerik espada, opo, patik atzera guartan, oke? Asmatuko dute agian hemendik urte barro, zerbait hori aurre, baina... Horregatxia, garrantzitsua. Etorkizun beltza gurea. Bueno, bentsat, etorkizuna... Izozkia, ez duzu itxoin behar izoztu arte, erola jambar duzu. Dau, hain goxua. Etorkizuna, bentsat, epe motzera, bai. Goxua. Vale. Orduan, hemen txauko ya, ikusi osu eda, nahasketa itxia, irabiatzia, eta ontsen moldietan sartzia. Moldi sartuko txau makiltxua, eta bitartian zein gau. Ontsu kontauko txuet. Txokolatia urtu egin gau. Bai. Nik txokolatia aukeratu dut, 185 txokolatia gustatzen gat beltza. Bai. Eta urtuko mikrobin laban, 30 segunduko holan tartetxoak eman da. Eta niri gustatzen gat, holako potietan urtzia, dienakenan luziak, bai. Segero, izoskisa hemen sartu dugu, orduan erosua bat alako. Zer, eskenean, ba, holako platetxo baten sartzen bozu, ba, bueno, hori bilibiza bueltak ematen da, eta holako luze batek ematen dutzu, ba, ba, bueno, beste gauza bat. Orduan, hau, izos jaiura. Hau, mikrobin labera. Eta ontxe, zatitxuko bitxu honek kakabotiek, zatitxik isetan. Eta hau, guretako izango dide lau ordu, zuentzako, segundu bat. Izoskisak itxe ditugu, magia trukuak bebai, ze formia, papatien aldatu inda? Abai, etzan. Honek atzo sartu nitxun izoskaiura, eta horregatxi ba, forma desberdina daukie. Orduan, ikusten duzu ezelako errez ataratzen dien, horan makiltxuekin eta. Eta hori gara armoa da, holan busti, ez? Hori da. Holan bebai jalik ez, bueno. Bara, baina txokolateak, a ber, Patri, zen ez? Emoten dut zabezte gauza bat, ez da? Nik barbarinen zehaltza, ero horrena, itxaso jarrena enion jarriko, baina, ez? Ba, ez. Ez, baina hau beste hau, txokolatea, kakao besteak. Bai, eta bero sartuko itxugu, betxo. Hemen, holan, puntatxo bat. Bai, puntatxoa, beti hori da, hori justo, baina hori punta, puntaren punta, yes, zer. Eta gero, kakauetek eixo gainetik, eta azkenean, hau, oso bero dau, zeo intxatara dugu mikrobin labetik, eta horrek izoskitsuak, hotzak dauz, beraz kontrastiakin, segitxuan, hori da. Eta kakauetea, ba, bueno, dana bak fruitu lehorra dala, baina leka bat da, azkenean leka... Leka bat ateratzen dira kakaueteak, hori oskola kanpokoa leka da, eta jendeak ez dakina da lur azpitik ateratzen dira, patatak izango bazio moduan, eta handi jasotzen direla. Bebitxo, nik erakixen. Bello. Eta osasuntxuak, bueno, bapadira, txarrena daukatela, frijitu jendituzte, gero, geruza bat koipean againetik, hor gatza itxasteko, eta hor duan, gehigarri guzti horiek egiten dute kakaueteak horlako fama txarri izatea, baina dira. Osasuntxuak, harimarako, bai, garrantzitsua dela. Habek dira, gure txokolate, kakauete eta banana izoskisek.
Ale ba. Hau gortu da. Bai. Bena. Artizu. Ezen bat utzi berdi hau bi. Hone bisok. Gara txin-txin. Bueno, ya está. Txin-txinetako. Txin-txin. Bihar arte, zai, hau sartu tenien aguan, ja, esto berriz behin bier berba, así que bixer gau. Bixer ez, aztelenien gau. Aztelenien, bihar jai dago. Egisa da, por fin. Aste buruan pasau. Agur. Agur.